Osakidetzaren politika suizida salatu dute Donostiako esiko 30 bat zerbitzu buruk gutun baten bitartez. Gutun horretan, osasun zerbitzu publikoaren zuzendaritzaren dimisioa eskatu dute, zentzugabeko kudeaketarengatik eta sektarismoa eta trakeskeria leporatu diote. Osakidetzako zuzendaritza orokorreko buruak bere ala kargugabetzeko eskatu diote, Gotzone Sagardui osasun sailburuari eta esiko zuzendaritzako kideak berriz euren postuetara itzultzeko. Kaixo guztioi eguerdion eta ongitorriak gurean gaur magazinera. Abenduak 5 ditu gaur astelena da. Aste beltzak bizitzen ari da Donostialdeko esia. Osasun sailak egindako kargugabetzen eta zuzendari batzuk eman dituzten dimisioen ostean, zentroaren zuzendaritzako organigraman pertsona bakarra geratu da. Azken gertakari hauen ondoren askotarikoak izan dira erreakzioak, elako idazkari nagusiak Eusko Jaurlaritzari leporatu dio Osakidetzaren alde ez egitea, inbertsioak murrizten ari baita eta arretarik ez da eta narriadura sortu dituela dio lakuntzak. Egoera hori agerian geratzen da orain profesionalen kargu usteekin eta dimisioekin ere, ez baitzaien zuten dio eta biderik autoritarioena aukeratzen dela baieztatu du Michel lakuntzak. Decisiones, porque creo que los mismos, las dos directoras que han sido destituidas y también el otro profesional que ha anunciado su dimisión, ponen encima de la mesa también una gestión alejada y autoritaria, que no se quiere oír a los profesionales y a las profesionales de Osakidetza, y en vez de cambiar, y en vez de sobre todo escuchar y reorientar lo que se hace hoy con Osakidetza, lo que se opta es por la vía más autoritaria y en este caso se opta por destituir, ¿no? Pero nosotros creemos que el gobierno vasco debería tomarse en serio a Osakidetza y sobre todo debería aumentar la inversión en Osakidetza, cosa que hoy no hace. Baera bere almintzatu da ere Miren Gorrotxateki, Elkarrekin Podemos ziuren burua Twitterren osasun saila buruak mozten ari dela adierazi du eta tokian bertan lan egiten dutenen irizpide klinikoa osasun privatizazioa handitzeko erabaki politikoen mende dagoela azpimarratu du Moren bozeramaileak. Euskal Herria Bilduko legebiltzarkide Rebeka Uberak prentza agerraldia egin du gaur goizean legebiltzarrean Osakidetzaren egoeraren gainean ere, eta Gotzone Zagarduiren adierazpenak eskatu ditu besteak beste. Ikusten duzue, erreakzio soka luzea ekarri duela egoerak, Aiara de Urreta Bilbo, zer da dakigun azkena? Politika suizida egitea eta osasun sistema noraezera eramatea egotzi dizkiote Eusko Jaurlaritzako osasun sailari Donostiako esiko 30 bat zerbitzu buruk. Donostiako ospitaleko gestio krisia salatu dute. Izan ere, joan den astean Itziar Perez eta Idoia Gurrutzaga eziko zuzendaritzako kideak kargugabetu izana azken tanta izan dela nabarmendu dute, baita sekulako aldrebezkeria ere. Agustin Agirre izantuko dute Donostialdeko eziko jarduneko zuzendari. Edonola ere, horrek guztiak erreakzio errekada eragin du eta atzo beste arduratun batek dimisioa eman zuen. Adolfo Begristainek Donostiako ospitaleko kirurgia zerbitzuko zuzendari orde medikuak eta gaur jakinda gainera Euskal Irrati bidez, ospitale bereko Maite Martinez mediku zuzendari ordeak ere dimisioa emango duela bihar. Eta gaitzaldatuta Aiara, Euskaraldiaren aurtengo edizioa ere amaitu da, zein da aurtengo balorazioa? Amaitu da 3. Euskaraldia, baina bidea ez da bukatu. Mezu hori helarazi nahi izan dute Euskaraldiko antolatzaileek,
Izan ere, hizkuntza ohiturak aldatzeko ariketa sozialekin jarraitzeko deia luzatu diete herritar eta entitate guztiei. Milaka herritar baino gehiagok egunerokoan hizkuntza ohiturak aldatzeko ariketa praktikoa egin dute Euskaraldian eta antolatzaileen arabera gainera 3. edizio honek erakutsi du Euskaraldia gizartean finkatzen ari dela. Orotara, 160.000 pertsona baino gehiagok eman dute izena eta ia 7.000 entitatek. Ariguneak aldiz 9.000 izan dira. Rolen eta berauen portearen legitimazioan urrats sendoak eman ditugu azken 4 urteetan. Lehen hitza beti euskaraz izatea, ulertzen dutenen aurrean euskarari eustea eta elkarrizketa elebidunak mantentzea, duela 4 urte baino ohitura onartuagoak eta txertatuagoak daude gizartean, eta baita gure egunerokoan ere. Nahi baino, txapa gutxiago ikusi da kalean, eta aztertu beharko dugu, ze aldaketa egin behar dugun, gehiago ikus daitezen. Euskaraldiak behar du, ediziotik ediziora, norbanako gure hizkuntza ohituretan aldaketak egiten jarraitzea, eta era guztietako entitatek beraien hizkuntza plangintza eta politiketan urratsak ematen jarraitzea. Euskaraldia ariketa praktikoa dela azpimarratzen eta gogoratzen jarraituko dugu. Hiztunen portaeran, praktiketan eta entitateen neurrietan eragiten jarraitu behar dugu. Euskaraldian eta euskaralditik kanpoan. Arau sozialak aldatzeko lanean ari gara eta inertziak apurtzeko eremu ezberdinetan proposamen berriak egotea garrantzitsua. Eta Euskararen egunaren arira Bilboko Udalak Hamaika Telebista, Bizkaia Irratia eta Bilbo Hiria Irratia omendu ditu. Aurtengoan, Udalak eskertu eta ikusarazi nahi izan du programazio osorik euskaraz ematen duten ikusentzunezko hedabideen konpromisoa. Euskal Komunitate Digitalean erreferentziazko euskarazko telebista izan da Hamaika Iara. Bilboko Udalak Hamaika Telebista, Bizkaia Irratia eta Bilbo Hiria Irratia omendu ditu Euskaren nazioarteko egunaren testuinguruan. Aurten Udalak eskertu eta ikusarazi nahi izan du programazioa osorik euskaraz ematen duten ikusentzunezko hedabideen konpromisoa. Izan ere, Euskal Komunitate Digitalean referentziazko euskarazko telebista da Hamaika. Hala, Bilboko Udalak Euskal Metropolian hasi den hedabideari Hamaika Telebistari aitortza egin dio. Ezinbestekoa da erakunde publiko eta sozialen babesa, publikoa ere baden telebista zerbitzua kalitatez egiteko eta baldintza duinetan ekoizteko. Bilboko Udalak Hamaika Telebista, Bizkaia Irratia eta Bilbo Hiria Irratia omendu ditu Euskaren nazioarteko egunaren testuinguruan. Izan ere, aurten Udalak eskertu eta ikusarazi nahi izan du programazioa osorik euskaraz ematen duten ikusentzunezko hedabideen konpromisoa. Bilboko Udalak Euskaren nazioarteko eguna ospatu nahi du. Urtero bezala, gure hizkuntza, gure euskara, modu batera edo bestera zabaltzen eta bizirik mantentzen lagundu dutenei omenaldia eginez. Gaur, programazio euskera zabaltzen duten ikusentzunezko tokiko komunikabideak ditugu protagonistak. Zorionak Bizkaia Irratia, zorionak Bilbao Hiria eta Hamaika Telebistari ere zorionak. Hala, Euskal Komunitate Digitalean referentziazko euskarazko telebista izan da Hamaika, Bilboko Udalak Euskal Metropolian hasi den hedabideari Hamaika Telebistari aitortza egin dio. Izan ere, ezinbestekoa da erakunde publiko eta sozialen babesa, publikoa ere baden telebista zerbitzua kalitatezkoa izateko eta baldintza duinetan ekoizteko. Gauzak asko aldatu dira eta asko zaildu dira. Telebista guztientzat, baina bereziki gurea bezalako txikientzat eta euskaraz dihar dugunontzat. Horregatik oso garrantzizkoa dira aitortzak, eskerrak eman behar dizkizuet, zorioneko gu, Bizkaia Irratia eta Bilbo Hiriarekin elkarlanean gauzak egin izan ditugu, seguramente gutxitxo, baino egin ditugu. Eta gehiago egin beharko ditugu euskarazko sektore honetan aurrera atera nahi baditugu gauzak. Omenaldia benduaren 2an egin dute Bilboko Udaletxeko Arabiar Aretoan. Bada aburto alkateak omendutako 3 hedabideetako lantaldei esan dienez, euskara ustez emititzea da euren ezaugarria berezi egiten dituena. Bada Udalak dio Bilbo gero eta euskaldun baten bultzatzaile direla Hamaika Telebista, Bizkaia Irratia eta Bilbo Hiria. Zuen ezaugarria,
guztion ezaugarria, berezi egiten zaituztena. Bilbo gero eta euskaldunago baten bultzatzaile zarete. Bilbotarrek euskaraz hitz egitea eta harremanetan sartzea eta euskaraz bizitzea sustatzeko eragileak zarete. Indako lana inmensoa da, Bilbo handia baino handiagoa, 14 urte betetzeragoaz emititzen hasi ginenetik, eta esker honez hartu dugu eta pozik, behar dira horrelakoak. Eskerrik asko batez ere Bizkai Irratia, Bilbo Hiria Irratia eta Hamaika Telebista. Hortxe, eskerrik asko Aiara de Urreta. Eta beste gai batzuei helduta, Arabako eta Gipuzkoako suhiltzaileen lan eskaintza bateratuak sortutako polemikaren ondorioz, 300 hautagai eta profesional inguru bildu dira ostiral honetan Gipuzkoako hiriburuan protesta egiteko. Hain zuzen, Gipuzkoako Foru Aldundiak komunikatu bat kaleratu du ostiralean, suhiltzaileen lehen lepe bateratutako sarrera proba gainditu ez dutenen etxipena ulertzen dutela adiraziz, baina prozesuaren legezkotasuna nabarmenduta. Azaroaren 26an Arkautiko Akademiak lehen aldiz Arabako eta Gipuzkoako lan eskaintza publiko bateratua antolatu zuen. Hautagaien 175 ez dute azterketa gainditu. Hau da, 1170 pertsonetatik soilik 287 gainditu dute proba, eta horietako 18 dira emakumeak eta 269 gizonak. Arabako Foru Aldundiak 56 plaza eskaintzen zituen, eta Gipuzkoako Aldundiak berriz 78. Lehen azterketak polemika sortu du, eta kritikatu dute azterketa eredua ez dagoela egokituta lanpostua baloratzeko. Sindikatuek ere salatu dute egindako proba. ESK sindikatuak uste duenez deialdia irregulartasun juridikoz beteta zegoen, eta EAEko erakundei eskatu die Arkautiko Akademiak berriz ez antolatzeko lan eskaintza publikoko azterketa bat, agerian utzi duelako ez direla trebeak. ELA sindikatuak berriz azpimarratu du behin-behineko suhiltzaile gehienak plazarik gabe gera daitezkeela, eta probaren diseinuaren eraginez izango dela argudiatu du. Ezagutza eta gaitasun probak Irunen egin ziren. Hautaketa prozesuko hurrengo probak nortasunari buruzkoak eta fisikoak izango dira. Bi kanporaketak gainditzen badituzte derrigorrezko aldi akademikoa bete beharko dute. Ikastaro hori ebaluatuko da eta ondoren praktikak egingo dituzte. Era berean gainditzen ez dutenak polizia eta larrialdietako Euskal Akademian aldi baterako lanpoltzan sartuko dira. Hau da, Arabako eta Gipuzkoako parkeetan lanpostu hutsuneak betetzeko edo ordezkapenak egiteko. Aipatu dugu, Arabako eta Gipuzkoako suhiltzaile izateko hautagaien 95% ez dutela azterketak gainditu, eta azterketak noski polemika sortu du, kritikatu dute azterketa eredua ez dagoela egokituta lanpostua baloratzeko, eta gogorarazi ere lehen aldia izan dela Arkautiko Akademiak Gipuzkoako eta Arabako plazak betetzeko proba bateratua egin dutela. Daniela Dominguez da Gipuzkoako suhiltzailea eta berak emango dizkigu xehetasun gehiago. Kaixo, Daniela? Kaixo, egun on guztioi. Zer gertatu da suhiltzaile izateko azterketekin? Nolako izan da aurtengo hautaketa prozesua? Hori irregularidadez aparte puntualizako ditut bi gauza. Zerbizio bomberon suhiltzaileen zerbizioa lan egiten dugu en mínimos. Orduan, baja bat sortzen danean, mina hartzen dutzulako edo jubilazio dalako, sartzen da interino bat lanien. Eta interino honek egon lehike 10 urtetan lanien, ez? Eta adibidez, ertzainen batek hartzen badu baja, ez da zer patzatzen zeren ertzaina dago sobredimensionauta. Eta orduan, opeak, Arkautekin zun opea de modelo de polizia, behaien modelue, eta behaien modelu da olako liburuzka bat teoriko, eta dana enfokauta dago a lo psicotécnico. Ertzainak egoten die urtebete prestatzen psicotécnico, con todo el academia psicotécnico dauden ingurotan, eta prestatzen dugu urtebete psicotécnico horiek. Aprobatzen ez dienak,
ez die kalea juten, ez daudelako lanien ertzainan. Eta dakebe beste urte bete preparatzeko, porque urtero atatze ditu opea ertzainan. Baina bomberon diferente da. Gu gaude adibidez 2008an nizartu naiz nintzen opean, eta hortiken dago jendien bezala 10 urte, 11, 12 urtetan lanien interino bezala. Eta oin modelo honekin ez da egokia guretzako batez ere horregatik, ez? Gutako jende asko kaleratuko da, osea, kalean geldiko da. Egoera hau izan da, bai, markatu bai. Esan. Bai, egoera hau izan da ez, irregulartasunak egon direla aipatu duzu, gero Arkautiko Akademiak bakudeatuta egon diren aldaketa horiek prozesuan zehar, hori dena salatzeko protestak egiten ari zarete egunotan, baina Gipuzkoako Foru Aldundia ere entzun dugu esanez, prozesua legea jarraituta egin dela, eta ez dela izanen inongo irregulartasunik, espero zenuten erantzun hori emaitzak ikusita? Nik pentsatzen nuen espero. Ni pentsatzen nuen, dano geha gizakiak erratzi badaukegu, dano. Baina izan berdeu, erratzen dugu nien, onartu berdeu. Hobeto izateko eta gauzak aurrera emateko. Ez nuen espero olako izatie. Ez dakite diputazioen, ez dakite familiak ez diela kalea geldiko, eta ikusten dut desprotegido gaudela. Urte hauetan, eman dugu lana eta zerbiziuk eta joe bat truene horregun ginen, eta oin de repente gure esperientzia, adibidez, ni bezalako bombero bat formatzeko, diputazioak gastauditu gutxi gora bera 40.000 euro. Aparte de la experiencia vital, que hortaz ez dago dirue pagatzeik. Eta oin berriz ezartzen da jendie, por supuesto, con todo el derecho, jende hori formatu beharko da, eta hasiko da 20.000 euro aziratiken. Hori da, diru publikoa. Eta esperientzia gure zerbitzuak ezaten dugu, gutxi gora bera 2 urte 3 berdala bombero normal talde batien lan aiteko normalidade. Eta Daniela, ez dakite zenolako bidea hartuko duzuen, azken egunotan protestak egiten ari zaretelako, baina ikusita zenolako erantzuna eman duen Aldundiak ere, zein bide jarraituko duzu hemendik aurrera? Horrekin gaur bilduko gea interinuek, eta erabakiko deu protesta segitu beharko deu, eta nahi deu hori herritarrak jakitzi ez ze gertatzen nahi da gure agintariarekin, eta berez olako agintarik nahi aldeu. Ematen du como que asmoa dagoela poliziek eta bombeo bat izateko. Nik uste du polizia egon berdula, baina bombero zerbizio aparte bat izan berdula. Eta pentsatzen dute gehienok olako nahi deu. Daniela, mila esker gaurkoan azalpen guzti hauek gurean emateagatik, eta adi, jarraituko dugu gaia hemendik ere. Hurrengora arte, eskerrik asko. Zuei eskerrik asko, mila esker, aio. Eta ekonomian gaiekin jarraituta, berriki egindako 5 greba egunen ostean, Bizkaiko metalgintzako sindikatuak FEBEN patronalarekin bilduko dira, abenduaren 12tik aurrera hitzarmenari buruz hitz egiteko. Bizkaiko metalgintzako sindikatuek eta metalgintzako enpresen Bizkaia Federazioak aipatu bezala bilduko dira, aste bate barru, azaroaren 28tik abenduaren 2 bitartean egindako 5 greba egunek ez dute bi aldeen arteko jarrerak ulbirtzera erakin, eta sindikatuek soldatetan mugimendua izan dela onartu badute ere, puntu atzerakoiak ezabatu direla diote. Eta eskaintza ez dela nahikoa, eta negoziatzen jarraitzeko proposamena dela uste dute. Eta fiskaltzak eta akusazio partikularrak kartzela zigorrak eta isunak eskatu dituzte Tubacexeko 3 langileren aurka. Fiskaltzak 21 hilabeteko kartzela zigorra eskatu du auzipetuetako batentzat eta 14koa beste batentzat. Hala ere, akusazio partikularrak 36 hilabeteko kartzela zigorra eskatu du langile batentzat. Aiaraldeko 3 langileak otsailaren 23an atxilotu zituzten grebaren 9. egunean.
Eta Madrilgo diputatuen kongresuko azken berriak aztertuko ditugu jarraian, Inigo Aduriz, eldiario.eseko kazetariarekin, polemikarik ere ez delako falta izan Madrilen egunotan. Eguerdion, Inigo? Eguerdion, kaixo. Beno, zer esana eman dute, ez da diputatuen kongresuan erabiltzen ari diren terminoek eta dialektikak ere, Irene Monterok esaterako osoko bilkuran peperi bortxaketaren kultura sustatzea leporatu ondoren legebiltzarrean erabiltzeko egokia ez dela ohartarazi zion kongresuko presidenteak eta badirudi ere fascista bezalako terminoen erabilera ere ez dela onartuko, ez dakit zen nolako irakurketa egiten duzun? Bueno, arrisku baten aurrean gabiltzala, eta nik uste kongresuko presidentziak ez duela ondo kudeatu gertatutakoa. Azken finean, orain dela, ez da azkeneko asteko arazo bat, orain dela hilabetez eta hilabetez, ikusi dugu nola dabilen eskuin muturra, hori irainen politika erabiltzen, eta beste legebiltzarkidei horrelako insultoak eta barbotatzen, eta badirudi orain arte kongresuko presidentziak ez duela nahi izan neurri gogorrak hartzea. Badago bere esku, adibidez, Voxek kanporatua denean poliziari deitzea, kanporaketa hori bete dadin. Hori ez du egin nahi izan kongresuko presidentziak. Eta azkenean ikusi dugu nola erabaki bat hartu duen Irene Monterok horrelako diskurtsoa egin ondoren, hain zuzen ere bortxaketaren kultura aipatu zuenean. Nik uste dut arrisku baten aurrean gabiltzala eta dela debate parlamentarioa edo eztabaida parlamentarioari mugak jartzearena, Gogoratu beharra dago, konstituzioak ez dituela edo ez dituela mugarriak ezartzen horrelako eztabaidetan, eta horregatik dauzkatela kongresukideek eta diputatuek immunitate parlamentario hori, baina egia da baita ere, kongresuaren presidentziaren erabakia dela, irainak eta ez onartzearena. Orain arte eskuin muturraren estrategia bihurtu den irainen politika horren aurrean, Meritxell Batet eta gainontzeko kongresuko mahaiko kideek ez dituzte neurri gogorrak hartu, eta badirudi orain fascista eta horrelako terminoak debekatzerako orduan, ez dakit, adierazpen askatasunaren aurrean, agian mugarriak jarriko dituztela. Horixe azken egunotako kongresuan dagoen giroari dagokionean, baina Fernando Grande Marlaskari buruz ere hitz egin behar dugu, izan ere barne ministroa izan delako azken jardunaldietako protagonista politikoa kongresuan, bereziki Melillako sarraskearen inguruko adierazpenak egin beharra izan zituenean, zein puntutan da Marlaska? Nik uste dut Marlaskaren egoera oso delikatua dela, Gogoratu behar dago, naiz eta aurreko astean, Ukrainiako enbaxadara eta bidalitako eskutitzoiek pixka bat aurreko egunetako polemika zabatu zuten, baina gogoratu behar dago, kongresuko ia talde guztiek, alderdi sozialistarenak izan ezik, bere burua eskatu zutela, eta esplikazio gehiago aldarrikatzen dituztela, eta nik uste dut justifikatuta daudela aldarrikapen horiek edo eskaera horiek, ze azken finean oraindik ez ditugu ikusi behintzat Espainiako estatuan bizi garenok ez ditugu ikusi Melillako sarraski horretan gertatutakoaren inguruko grabaketak, bakarrik kongresuko diputatu batzuk ikusi dituzte, eta ikusi dituztenek argi eta garbi esaten dute giza eskubideak bortxatu zirela eta Espainiar estatuko eremu horretan ere hilketak edo behintzat hildakoak egon zirela, Baina badirudi hori alderdi sozialistaren eta batez ere Pedro Sánchezen aldetik ez dagoela borondaterik Marlaskari esplikazio gehiago eskatzeko, eta badirudi momentuz bere postuan jarraituko duela, Gauza ez dakit
legegintzaldiaren bukaeraraino aguantatuko duen, batipat, mendik aurrera horrelako irudiak eta bar, azkenean argitara ateratzen badira. Ikusmira sortu duen beste gaietako bat ere da bomba gutun horiek, ez zenbat toki desberdinetan agertu direnak azken astean, Pedro Sánchezen aurkako bat ere antzeman da, zer dakigu horri buruz? Momentuz dakiguna da, Valladolidetik bidalitakoak izan direla, eta azken finean ez dituztela min oso garrantzitsuak eragin, ez? Egia da, aurreko astean, oihartzun oso zabala izan zutela eskutitz hauek, egia da, ez dakit, alerta moduko egoera bat sortu nahian, nik uste dut, bidali dituztenen partetik, baina azken finean nik uste hau ez dela ez da gerra egoera bateko ekintza bat bezala interpretatu daitekeen mugimendu bat, ez da beste zer, ez badirudi bidalketa hauen atzean pertsona partikular bat egon daitekeela, bere anonimotasuna aprobetxatu duela eskutitz hauek bidaltzeko, eta badirudi astean zehar, gero kontagio efektu hori ere gertatu zela, ez, azkeneko egunean, Europako enbaxada ugariri bidalitako eskutitz horien inguruan. Baina momentuz hori da dakiguna, ez, Valladolidetik bidali zirela eskutitz hauek, eta nik uste ikerketek aurrera jarraitu behar dutela, baina ezin dela hau erabili biztanleria izutzeko eta ez da ere terrorismo zantzu edo terrorismo egoera baten aurrean gaudela defendatzeko. Mezu horri helduta agurtuko gara, Iñigo Aduriz, eskerrik asko beste behin gai guzti hauen gaineko azalpenak emateagatik gurean, hurrengora arte. Eskerrik asko zuei, ondo segi. Eta kulturari dagokionean, Ametsar Saioz izan da bertsolari txapelketa nagusiko 7. eta azken final aurrekoan garaile 672 puntu lortuta. Horren bestez erabakita gelditu da, Iruñean abenduaren 18an jokatuko den bertsolari txapelketa nagusiko final handiko 8kotea. Informazio horrekin utziko zaituztegu, eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin gaurkoan gurean izango dugu Iñigo Bernando, Galdakako alkatea. Orain arte. Tanik barrena dut sutan, hizkuntzaren agonia, saltzen da promes falsutan, bortizkeriaz ezin da mintzatu ezpada damutan, tanik egunero bortxa pairatzen dut mi puntan. Euskaldun jaio izana zamorratzen aiz batzutan, orain larrialdi globala dago guztion burutan. Bukatua dagoela dirudien mundu untan, bukatu gabeko herri bat gelditu zaigu eskutan. Eta gon gainera argizepe bat da, horrek gitxi gaztetan dabenak orduen, etxate iristen txarto. Berdin zait. Iruditzen zait pixkat, dirua botatzea dela eta energia botatzea dela. Baina, gustatzen zaionari, gustatzen zaio, no? Zeo zer ipini, bai. Baina, behingoz, pentsatu, deironentzat oso gogorra da, hori, hilabetero ordaintzea. Gaueko argie bai. Behar dan lekuen, bai. Bea, poner por poner, ez. Ia erdian bizi naiz eta argiak nik uste dut ondo daudela. Niri iruditzen zait ez dela bat ere beharrezkoa, azkenean, ezakin. Da argia gastatzea pana da eta, hori. Osea, deko zu bori, milioi bet
argi ifiniko zuzela Bilbon, para la Navidad, da hori dirue aldo zu erabili non hor laguntako. Osea, dau jendea kalean, dau jentea sin trabajo, dau gente sin casa, dau gente beha dauela laguntza, eta bai, guk ikustegu gurea, esategu, bai, ze polite, bai, ze polite. Da gero begitan da zuelan, da bestea dau janbarik, da esate oso, igual argi ifini barik, berari moten botxe guiaten, ez dakit, ni enauen ifiniko. Agian jartzea baina gutxiago pistea. Herritarra pago bikogu, nik uste dut, porque geu nahi dugu gehien bat, ez da? Beti goten da jentia, kontra egiten da bena, ez da, hori normal. Nik ez pentsetan. Gainera, juntak eta horiek neko jente deki bertan erabitzeko gai hori, eta jentia galdetzo, zabize galdetzen. Hau nek urtengo daun nun. Baina, bueno, nik ez du, egin leke hori, bai, gauza guztizekin egin leke hori. Baina, denpori egaltzen dabe, bai, Hori, begirutxuko dabe, eta beti begitzen dabe, zer gaztauko daben gitxiago, eta egez bezaben, eta zizien epintzen horrek argizepe gaztu gitxi dekienak, eta orduen, nik uste hori dira bagize, egin diziela horrek, handiki juntak eta... Nik gitzienez, eskertuko nuke egiten badaute hori, hortu baian, edo zin lekutan, ez? Posiblea... Hombre, eskatan bogu igual bai, ez? Nik usteot, osea, behar bozu zeo zer beti eskatu inbezule. Orduen, ingo dan edo ez da hit, beha inbeako sala bai. Bai, por supuesto, osea, nik usteot, el dinero del gobierno es nuestro dinero. Orduen, gupe aukibiogu aukerea esateko zerin behar dan horregaz. Nik uste dela bastante klaro baietz, no? Azkenean, jendearen txatira argiak, eta jendeak erabakitzea nahi ditun piztu edo ez. Nire ustez urtetuko zen Baiezko aldea. Zen eta Bilbon bizi den jendea azkenean jaio zenetik, hemen bizi egon badira, ikusi dut argiak urte guztietan. Eta ez dut uste kenduko zituztela. Hogeigarren mendeko milaka eta milaka errepresaliatuk pairatu behar izan zuten errealitate gordinaren inguruan gehiago jakin nahi baduzue, gerturatu San Telmo museora, bertan Indesirables erakusketa ikusi ahal izango duzue diziplina anitzeko 16 artisten obrekin. Indesirables berez da hitz bat, goberno frantsesak erabilizuna 1918, gero nazi garaian bai, hor pixka kontrolatzeko bertan zeon jende politikoki arriskutsuek ikustezinak eta hola, eta beste hainbat isturi zeuzkebenak. Komisaria da erakusketa honen Piedad-Solans, eta beak esateu, Indeseables hitz hori, gaur egunin edala oso erabilgarria ez, ze gaur egunin hainbat indeseable dauzkau berriz egizartien. Eta bat aizpadie hainbat gatazkatatik eta bat aizbat gerra gatazkatatik iesi datorren jende hori ez, Europan hola ikusik daudenak. Ze ikusileik hemen lanak, bat aizpada arte garaikidie, gero lan hauekin batea baite daude gero dokumentu batzuk, bai dila planuek, marrazkisek eta hola, eta gero da baite teori asko edo baite idatzi asko hau dana pixka kontestualizatzeko ez. Erakusketa lau esparrutan bezala do pixkat esplikatuta ez, baino esparrua bestekin naztea. Eta kronologikorik ere ez da bata bestien atzetik dijuen epe batzutan inde. Ze bai konfliktuek eta bai kontatzean hau indala mende asko lazan, eta gaur egune hola da ez, azkena daukeu Rusia eta Ukrainian arteko gatazkau. Gaur egungo artie, nahazte dugu, 15. mendeko obra bateko baitea reproduzio batzukin, liburu batetik ekarri itxeunak ez, Biblioteka Nazionalen dauna Madriden, eta hori kontatzea, lehen kontatzen berdine, eta gaur honin gertatzen nahi dana ez, oso antzekue. Ze azken baten da, beak esaten bezala komisariak, gatazka o violentzio indarkeri baten historioa da ez, da indarkeri hori nola erabiltze ben estaduek eta hola, ez hola pentsatu gabe. Baizik eta horrekin kontrol badezela eta horrekin sortzei gerrak, erbesteak eta hori dana. Dokumentazio honetan esan detena, marrazki hauetan da, batzue die goian oso ezaune dana Desastres de la Guerra o bilduma, San Telmo goindala gutxi erosi duna, 5. argitalpen bat, eta gero Zurikeko artxibo baten dauden Gurseko esparruen eontzin presuek eindeko
hainbat eta hainbat marrazki oso gogorradinak, eta 80 bat ekarri diteunak oso bilduma hunkigarrixe da, eta oso berezi zedia. Eta gunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, horretarako gaurkoan gurean daukagu Iñigo Hernando, Galdakauko alkatea, eguerdion ongi etorri. Eguerdion, beira. Beno, Galdakauko udaletik Bizkaiko energia jasangarriarekin lotutako proiektu handienetako bat aurkeztu berri duzu, hain zuzen ere instalazio fotovoltaiko bat, 3.000 lagunentzat energia sortuko lukeena, zertan datza proiektua? Gorozibaiko lurroiek, aspaldiko kontu bat da, bertan enpresa bat zegoen, eta gobernu heldu ginean ikusi genuen zelan buelta bat egon behar geniola, eremu guzti horri. Aukera bat egon zan mai gainean, eta birziklapen planta bat jartzeko hantxe, eta ez geunden ados, eta hango bizilagunak ez da, be. Eta orduan, aukera hau jarriakun mai gainean. Bertan, 80.000 metro karratu daude, 9 hektarea, 6 megabatiko potentzia instalatzeko gaitasunarekin, eta horrek suposatzen dau, zuk esan duzu moduan, 3.000 etxe bizitzentzat argindarra bideratzea. Hango bizilagunekin ere kontrastatu genuen, oso elkarterekin, kontutan izan da ere, inguru hori oso ona dela, hegoalderantz begira dagoela, oso egokia, eguzkiak etengabe ematen dauelako, eta oso proposa da, gune hori esan duan guztiagaitik. Bizkaiko planta fotovoltaikorik handiena izango zen. Eta orain, hasiko gara kudeak eta eroderekin, eta bakigu izango dela publiko komunitarioa, bertan udalak parte hartuko dau, eta prozesu horretan sartuko gara. Euskal Herria Bildutik bultzatu nahi den trantsizio energetikorako aletxo bat ez, izango litzateke eronakoa? Bai, duda barik. Ez bakarrik Euskal Herria Bildu, baizik eta Galdakako udaletik apostu hori egin genuen gobernura heldu ginenean. Eta trantsizio energetikoan, udalok be asko dugu esateko. Bakigu askotan goitik esaten dela zer egin behar dan, zer ez dan egin behar, baina guk be iniziatiba uki behar dugu, eta bide horretan gure alea jarri. Eta proiektu hau, zentzu horretan doa. Bakigu beste hainbat ekimen bultzatu behar dugu zela herrian. Ointxe bertan, trantsizio energetiko horretan energia iraunkorraren eta klimaren aldeko ekintza planarekin gabiz, herriko hainbat eremu aztertzen eta bertan be autokontsumorako plakak instalatzeko aukerak aztertzen. Eta gero nola ez, kotxe elektrikoak kargatzeko guneak instalatzen ari gara, bat Lapurdiko parkinean, beste bat Iturrondon, beste bat Unkinan instalatuko da. Beraz dana doa, zentzu horretan. Egia da proiektu handiena, Gorozibaiko planta fotovoltaiko guzti hori izango zala, baina udala badabil bere eremu ezberdinetan ere lanean bideo hori jorratzen. Aldaketak datoz, beraz, Galdakaon ere. Bai, duda barik, eta ez da aldaketak datozela. Aurre egin behar diogu iniziatibaz. Hau da, ezin gara hon itxauten, Europatika bezan dut, ez, udalok badauzkagu gure eskumenak eta gure baliabideak aurre eramateko politika energetiko zehatz batzuk, eta horretan gabiz, ezin gara geldirik egon, gero ez damutzeko aurre hartu behar dugu. Eta guk geuk, inteligentziaz da arduraz jokatu, trantsizio energetiko horretan gure alea jarriz. Etorkizunera begira, ari da Galdakao, zenolako helburuak edo erronkak ditu aurretik? Hainbat erronka dauzkago, baina nire ustez aldaketa klimatikoak eukiko dau garrantzi izugarria gure etorkizuneko herri hortan. Herriko esunatu bat ikusten dugu amendik urtu batzuta begira, auzoak eta erdiguna lotuko dituena, Galdakao oso zabala da, eremu oso handia dauka udalerriak, eta zentzu horretan adibidez, auzoak eta erdiguna lotzeko autobus elektriko bat jarri gure dugu martxan, laster egongo da hortik ibiltzen, baina baita ere,
Bakigu aniztasun kulturalaren inguruan lan egin behar dugula, ezin garela geldirik egon. Esan duan moduan alde batetik herriko esenotu bat eukiteko aldaketa klimatikoaren zentzu horrekin eta inguru guztiaz disfrutatu ahal izateko, aniztasun kulturala ere gure herriaren parte oso garrantzitsu bat da eta horretan ari lanean ere hurrengo urteetara begira. Lanean ari garela esaten duzunean, zeri buruz ari zara, badakigulako herritarrekin eta eragilekin batera ere ari zaretela, ez? Erronka eta dinamika batzuk aurrera eramaten. Bai, egon ginen aztertzen eta udaletxetik bertatik badakigu gauza asko alditugula egin, baina guk bakarrik ezin dugula. Eta askotan, herriko eragileen, elkarteen eta norronakoen laguntza behar dugula. Baita herriko enpresen eta horlako enpresa elkarten laguntzare beharko dugula. Zergaitik, urtarrean hasi genuen prozesu bat, galdaka 2030-era begira, 2030 jarri genuen, data bat jarri berreunako, baina identifikatzen genuen adibidez aldaketa klimatikoen inguruan zeozer egin behar genuela denon artean. Kutsadura murrizteko, kale irisgarriagoak izateko eta ibilgailu pribatuan ordez, garraio publikoa eta bizikletak nola mugitu herritik. Eta hori guztia egin dugu, ganguren menditaldearekin, txirrindulari elkartearekin, enpresaren elkartearekin, inguruko jente guztiarekin, eta konklusio oso potentak heldu dira, baina ez bakarrik udalaren aldetik. Prozesu oso luzea izan da, 10 hilabete egon gara murgilduta entzuten eta aportazioa jasotzen, eta uste dut oso interesante izan dela, lehenengo eta beste egiteko beste modu bat bultzatu dugulako, hau da, udala herriarekin batera erabakiko dau, ze etorkizuneko galdakago eraiki gure dugun, eta bestetik, iniziatiba hartu behar dugulako, lehen esan duan moduan, ezin gara geldirik egon itxauten, ia zer helduko jakun. Udalak iniziatiba hartu behar da horrelako ekimenekin. Herritarrek nola baloratu dute euren parte hartzea? Hasieran, denek esaten zuten, baina hau guk erabakiko dugu, eta bai, hau danon artean erabakitzeko historio bat da. Gure baldin badugu murriztu kutsadura erdigunean adibidez eta ibilgailu pribatuen trafikoa murriztu, aukerak eta baliabideak eta ze ere mudeko guzen galdakon aztertu behar dugu, danon artean, eta bakoitzak bere aldetik, bere aldea jarri beharko dau. Merkatari elkartarekin endari elkartarekin batu ginen, pentsionistekin, eta esan geuntzen, zuek ze galdako irudikatzen duzu hemendik urte batzutara, eta bertan badago beste faktore oso potente bat. Metroa behingoz galdakaora helduko da, eta horrek herriko mugikortasuna erabat aldatuko da. Goitik bera, jente auzoetatik erdigunera adibidez, metroz etorri halko da, Aperribaitik, Bengoetxetik. Beraz, ezin gara geldirik egon eta metro ezin da heldu 2027an, iragarrita den moduen erdigunera eta Usansoloara 2029an, baina ezin gara heldu 2027ra eta herria berdin konfiguraturik egotea. Aurreratzen bagara eta inteligentziaz eta arduraz danon artean jokatzen badugu, alde batetik egiturak eta atseginagoa izango dugu herrian, oinezkoentzako eta bizikletentzako espazioak irabaziz, eta gainera gero horrek eragina aukiko dau bertoko komertzioan eta ostalaritzan. Erdigune potente bat izanik, denon artean erabakita. Auzoak aipatu dituzula, Usansolo dagoeneko udalerri bilakatu da, Bizkaiko da 13garrena, hamarkada luzetako aldarrikapenaren ostean, ezta? Zenolako balorazio egiten duzu, zer irakurketa egiten duzu legealdi honetan aurrera atera izan delako? Gobernu heldu ginen argi geneukan. Usansolotarren hitza entzun eta errespetatu behar genuela. Urteetako errebindikazio historiko bat da, 30 urte baino gehiago, daramatzate horre bultzaka eta euren eskararekin. Eta orduan heldu ginen, Usansolo herria ere gobernuko parte da. Ez dugu ahaztu behar udal gobernuan 4 alderdi gauzela, Euskal Herria Bildu, auzoak, Usansolo herria eta Podemos, eta konpromisotako bat hori izan zen. Beraz, 2013an eratutako foru araua hartu genuen, bertan ezartzen zen ze prozedura aurrera margunuen aurrerako prozesu bat desblokeatzeko edo korapiloa askatzeko, eta 2020ko urtarrilean osoko bilkurak onartu zuen bide hau hasi behar genuela. 2020an hasi zen, lehengo gunean Bizkaiko Batzar Nagusietan
argi berdea edo baiezko eman zitzaion balizko segregazio horri, eta orain zain gauz, Bizkaiko aldizkari ofizialen publikatzen denean, hortik aurrera behin-behineko izango da, eta alegazio epea amaitzen denean, handik 2 hilabetera edo, behin-betikoa izango da erabakia. Aipatu duzu 3 hamarkada baino gehiagoko aldarrikapena badela, zergaitik orain badirudi inoiz baino gertuago dagoela momentu hori? Esan duan moduen, 2019an gobernua heldu ginen, eta handik hilabete batzutara korapilloa askatzen hasi ginen. Uste dut, ariketa demokratiko hutsa bultzatu behar genuela, oso potentea, ia 5.000 biztanle dira, eta uste dut euren errebindikazio zilegi eta historiko horri bide eman behar geniola. Zergaitik orain, bakoitzak jakingo da, gu horregon gara, ni oposizioan nengoen, gero ja gobernura pasatu nintzen, eta uste dut, Usansoloko jendea, Usansolotarrak oso kontziente direla, noiz eta norekin askatu den korapillo hori, baina niraldetik uste dut egin beharreko gauza bat zela. Kalkulo politikoetatik aparte eta hori guztia alde batera utzita, uste dut Usansolotarren eskubidea bermatu behar genuela, eta hori egin genuen. Hitzabete, emandako hitzabete. Urte hasieran Galdakako EAJak ohartarazten zizueten, ez? Ez ekiteko espektatiba faltsurik, sortzeko espektatiba faltsurik herritarrengan Usansoloko desanexioari dagokionean, zer esango zenieke orain? Nina sartuko EAJaren deklarazioetan, ni bakarri dakit 2008ko urtarri horretan, osoko bilkurak baietza eman zion prozedura hasteari, eta bertan EAJak baiezko eman zuen. Eta oin amaieran ere, batzar nagusietan, EAJak baietza eman dau, beste alderdi guztiekin batera. Baina uste dut garrantzitsuena dela, lehen esan dudana. Usansolotarrek badakite noiz eta norekin askatu den korapillo hau, urteetako errebindikazio baten ostean. Hasieran aipatu dugun planta fotovoltaikoaren proiektu hori Gorosibain Usansolon dago. Ez dakit honek, desanexio prozesu honek, nolabait eragin dezakeen proiektuan? Ez, proiektuak aurrera jarraituko dago. Eta gainera Usansoloko balizko segregazio hori egikaritzen bada, ez da izango egun batetik besterako prozesu bat, apurka joango gara hitz egiten, udaleko hainbat zerbitzui buruz, hainbat proiekturi buruz, eta joango gara hitzarmenak sinatzen edo adosten, beraz Gorosibaikoa beste parte bat izango da. Eta uste dut, Galdakotik naturaltasunez hartzen den prozesu bat dela, eta Usansolotik adizkidetasunez hartuko dela prozesu guzti hori eta zerbitzuen banaketa, eta nola egin, nola hitzartu, eta Gorosibaiko planta fotovoltaiko hori hoien artean sartuko da. 3 urte, igaro dira dagoeneko koalizioan, esan duzun bezala udalera heldu zinenetik, legaldiaren amaierara iristen ari garela ere esan daiteke, zenolako balorazio egiten duzu? Ona balorazio ona, ez dira garai errazak izan. 40 urteren ostean gobernu aldaketa egon zen Galdakaon, eta handik 8 hilera pandemia bat geneukan gainean. Hori esan bat ere erraza izan. Baina, uste dut jendeak ikusi zuela gai ginela, hori kudeatzeko eta eraginkor batean eta era honean. Horren ostean gainera, beste krisi batean murgilduru gaude, hornidura aldetik materialak eta zelan euren kostua igo dan, baina horri aurre egiten ari gara. Eta herrian ikusi dana, hainbat urtetan eskatutakoa da, geldiune batetik irtetzea, eta bertan herrian gauzak egiten direla ikustea. Bai hirigintza aldetik, obra eta zerbitzuetan, kultura aldetik ere, uste dut Galdako erreferente bilakatzen ari dela ingurune guztian, gizarte politiketan ere, datu bat aipatzearren, gu gobernua heldu ginen 2019an, etxebizitza larrialdietarako etxebizitza bakarra zegoen erabilgarri. Gaur egun 13 ditugu, eta danak beteta, eta bide horretan jarraitu behar dugu. Hau da, uste dugu, Galdakaok badauzkala eta bazeuskala hainbat behar, eta herrian hori ari dela ikusten jendea. Kaletik hori somatzen da, hori trasladatzen doztie, eta aldaketa hori, eta espero sana, hori gauzatzen ari garela.
Etxebizitza aipatu duzula, egunotako albiste ere badelako, Galdakoko etxebizitza sindikatuak estalatu duela, familia bat etxetik kaleratzeko arriskuan dagoela. Etxebizitza hori hain zuzen Kutxabank bankuarena eta Cerberus funts putrearen jabetzakoa da. Eta negoziatzen saiatu dira, baina momentuz dute inolako akordiorik lortu. Ez dakite udaletik harremanetan jarri zareten beraiekin edo nola helduko zaion gaiari? Argi gure gotitzi, lehenengotain, udaletik ez dugula inolako etxe kaleratzeik nahi. Eta horretan berresten garela. Kutxabankekin adibidez, ni neu jarri naz kontaktuan gaia tratatzeko. Eta badakite hor da bizela hitz egiten, eta espero dugu ondo amaitzea gaia. Badakite ez dela gauza bat, udalak eskumena dekonik, bankuen eta jabeen arteko historia bat dela, baina bitartekaritza lan hori egin aldugun einean horregongo gara. Eta esan duan moduan, Kutxabankekin adibidez, elkarrizketetan aritu gara, gaia bideratzeko eta etxekaleretzerik eskertatzeko. Errepasoa egiten ari ginela ez, 3 urte hauetakoak, udal gobernua osatu zenutenean 100 proposamen jarri zenituzten mahai gainean, horietako batzuk dagoeneko martxan dira, beste batzuk egikaritu dira, baina legealdi honetan ez, amaitzekoak direnak zeintzuk nabarmenduko zenituzke? Uste dut, hainbat eta hainbat proiektu martxan jarri ditugula eta beste hainbat etorriko direla. Lehenengotan nik ez dut pentsatzen legealdi batean bakarrik eta herri batean pentsatzen baduzu 4 urteka, uste dut ezabizela asmatzen. Prozesua eta bideak oso luzeak izaten dira eta gainera herri eredua aldatzeko denboraz behar da hartu dana eta lasaitasunez. Baina hor gauza batzuk eta oso nabarmenak izan direla. Gobernu heldu ginenean, Ibai Zabalen errekaren ibilbide guztia berordenatzeko eta gaia desblokeatu genuen, hainbat espropiazioekin eta urarekin, Eusko Jaurlaritzarekin batera. Obrak hortxe dauz, 3 urteko obra bat da, baina oso garrantzitsua, zaitik uholdeak saihezten ari gara, behingoz, oso arazo larria zen ingurune guzti horretan, eta herriak konektatuko dugu errekarekin eta pasealeku polit bat geratu alda. Gero beste hainbat proiektu ekoguz martxan, emakumeen etxea adibidez, hor zegoen, eta gure politika ereduan behintzat, holan sinesten dugulako, emakume elkartekin, norbanakoekin tratatu egin dugu, eta uste dut, laster proiektuaren aurkezpena izango dela, denen aportazioak jaso izateko. Beste hainbat proiektu oso potolo dauzkagunak mahai gainean eta obrak ja martxan daudenak, adibidez, gobernura heldu ginenean, ez zegoen alokairu sozialerako inolako etxebizitzarik Galdakaon. 60 etxebizitza eraikiko dira alokairu basukoak, herriko gazteentzat eta behar gehien dekienentzat. Badira proiektu batzuk oso potenteak eta oso luzeak, baina hiri eredu berri horrekin lotuak eta aurra eraman behar direnak. Legegintzaldi honetan batzuk amaituko dira, baina beste batzuk jarraituko dute eta oinarriak hor daude. Eta hori da egonkortu behar duguna. Proiektu hori egonkortu eta aurrera egin hurrengo urte guztietan. Kulturaren alorrean ere bada zer esana, ez? Durangoko azokaziko da aste honetan, aste azkenetik aurrera. Eta kultura eta euskara ardatz Galdakao ere uste duzu bilakatzen ari dela nolabaiteko erreferente sormene bezalako baiaialdiekin? Bai, nik uste dut, baietz hala trasladatzen neuria. Bai, eskualdetik edo Bizkaitik eta Euskal Herriko beste txokotatik. Analizi bat izan eta uste genuen Galdakon falta zala toki bat, Euskal sortzaiek euren erreferentzia puntu bat edukiteko. Sormen egitasmoa aurrera eraman genuen, eta esperientzia oso polita izaten ere, oso berezgarria. Inguruko artistek eta sortzaiek badaukate hor non aurkeztu, euren lanak. Herrian oso ondo ikusten ari da, eta gainera, alde batetik euskara ardatz, emakume sortzaileak ere ardatz, kasu gehienetan, eta horrek egin dauna izan da, Galdakao bilakatu erreferente kultural, bagian utzik zegoen arlo batean. Beraz, oso pozik gaude, eta gainera ez hori bakarrik, sormenerekin batera, Torrezabale kulturetxeak beste jauzi batzuk eman dauz, eta dauzkagune asistentzia datuak eta berrezten dure, Galdakaok jauzi oso kualitatibo eman dauela kulturarloan.
Euskaraldia ere ospatu da egunotan Galdakaon, Euskararen egunaren arira ere izan dira hainbat ekitaldi. Zer moduz dago Euskararen osasuna Galdakaon? Kurioso da, Galdakaok badauzka ia bieren, herritarren ia bieren euskaldunak dira, edo euskara hitz egiteko eta ulertzeko gai. Kalera bilera, azken datuen arabera, 15% zen. Eta kurioso segaitik, batzuk esango dute, bakarrik 15% ia bieren eukinda, baina inguruko herri guztiekin konparatuta Galdakaon nahiko euskalduna da. Hala ere, asko eta asko daukagu lan egiteko eta jarraitzeko horreitik hemendik eskerrak Euskaldian egon diren lantaldekoi lanean horre kriston programazioa sortu dure, hainbat egunetan zehar ekimen ezberdinak bultzatu dira eta hori da bidea, erakartzea, herriko elkarteak, herriko norbanakoak eta euskarara, eta finkatzea, Galdakao ere, aniztasun kultural guztiarekin eta hori guztiak kontutan harturik, euskarak badaukala bere erroa Galdakaon eta gainera oso potentea. Maiatzeko udala hauteskundeak ere izango dituzu buruan, pentsatzekoa da, ez dakite urrun ala gertu ikusten dituzun? Oraindik bakarrik pentsatzen dute egunerokotasunen eta udalan dekoan lan karga guztiarekin. Baina uste dut jendeak 2019an aldaketa bat eskatu zeuela. Ezin dugu aiztu Euskal Herriko udalik anitzen nagarela. Gobernuan 4 alderdi gauz, gehi oposizioan beste 2. Eta hori guztia kudeatzea ez dut esango errezadanik, baina oso aberasgarria eta egonkortzen jarraitu behar dugu hasitako bide hori. Herritarrek eskatu ziguten aldaketa bat, aldaketa nabaria dela uste dut, bai kudeaketan, barne kudeaketan, udalean bertan desblokatu dugu hainbat eta hainbat inertzia, entzineko inertzia, eta arloen arteko komunikazioa hobetu dugu, ateratzen dugu zen kontratuak askoz be kopuru handiagoa da, eta gero kalean hori eslatzen da. Beraz, politika hurbila egiten dugu herritarrekin, baina etxe barruan ere politika eraginkorra. Eta uste dut horrek eragina edukiko dauela hurrengo hauteskundetan. Baina errepikatzeko prest, berriro ere hautatu zaituztelako ez, EH Bilduren hautagai bezala? Bai, lehenengo eguneko ilusionarekin, eta uste dut garrantzitsu dana, urte hauetan lortutako eskarmentu guztiarekin. Ez da erreza, eta ez bakarrik gaitik, edozein herritako alkatek, halan trasladatzen dauria, edozein kolore politikotakoek, garaitzaileak izan direla, eta asko ikasi dugu. Pandemia batean, oinbeste krisi mota batean sartuta gauz, beraz, lehenengo eguneko ilusio horrekin, baina gainera ikasi dudan guztiarekin eta horrek lagundu aldauenarekin. Inigo Hernando, Galdakaoko alkatea, eskerrik asko gaurkoan Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Eskerrik asko, begira. Hurrengo arte. Eta tarte baten ostean itzuliko gara, beti bezala solasaldiari ekiteko orain arte. Gazman tradizioan uste dut beti dani dakagu, nire aitaren aitatzi ez Lorentzoinan etxean, baizik nire amatxiren aldetikan, hartzaiak ziren bizi zen beste moduz, eta orain kabala guztia dakago hemen, leheno trasumantea ginen. Nik hasi nintzen, jakiten du ja 20 urte, nire Otxo Beñardoren bere erdiak ezarri zuen nire izenaz. Eta bueno, hasik indien, leheni 40 ardekila, gero ja igo ginen 100 araino,
eta orain ja dugu 250. Ardia, bildotxak eta zezenak denak. Funtsean, Trigolimpio da, 4 famili arteko, 4 abeltzain egin duten proiektuaren bukaera da hau. Eta denen artean eraiki genuen hau gure egoitza edo gure sala, erabaki genuen orain dela 10 urte edo elkartzea 4 familik edo 4 esplotazioak salmenta orduan. Eta orduan salmenta egiten dugu dena elkarrekin. Behin gure bai aretxeak, bai zaldiak edo bai bildotxak ateratzen direnean gure esplotazioetikan, ja orduan Trigolimpiorenak dire. Ikusi genuen orduan zen pixko bat intensifikazio mundua, eta mundu horretan gure moduak produzitzeko eta baita ere gure herriak ez zuten salbatzeko biderikan. Ikusten genuen ez genuela gure lanpostuak ez da gure herria mantentuko, ez? Orduan bai hor hasi ginen prozeso bat, luzea izan du da, pensa? Pasatu dire 20 urte. Orentxe behian behar dugune da, mentugun potxo hauek, Jaka Navarra arrazakoak direnak, pisetu behartugu, eta gero ganentugu mendiko larretara bazkatzera, eta pasatuko dute ude guztia, eta Intia ere bai, finkaunten egara parte hartzen Open to Preserve izena duen proiektu europeo batean, eta proiektu horren helburuetako bat sistema produktibo hauekin, behorrekin, zein bertzu batzuten ardiekin eta ere bai, produktu bat lortzeaz aparte, sortzen aldirela, mantentzen aldirela mendi hauek garbiek, eta zuten kontra eta hoi. Haragiak produzitziaz aparte, ere bai azkenean egiten duzu zerbitzu ekosistemiko bat, ez bat dituzu erabiltzen, sortuko zen biomasa kantidade handi pilatuko zenan, eta azkenean izango zinituen estalera handiak, zikinak, eta gero hor zute bat hasten baldin bada, haize zailago da kontrolatzea mosaiko paisaje bat baldin baduzu aizo be. Mendia eta behia eta zaldia denak egiten du lana garbitzea. Gure mendia izateko han garbia eta zoro pollita eta hartzaiari ematen dute lasaitasuna. Gure ohitura zen beti mendian egotea, tipitik hori ikasi dugu. Erroinak gira ekainean eta egira ja bukatzen kanpaina. Dira orain hemen, pentsetan, eta atxeetan eta goizetan zeizten dugu. Eta egiten dugu gazna biegunez. Eta gero igoko dira bortura. Bortuan pasten dute udaguzia, larrazkenean jizten dugu berriro, eta egoten dira berriro pentsean. Pazaroan hasten dira erditzen, pazaroan eta bendoan, eta ja egoten dira asuriarekin, ilaiteat, ilaite eta erdi, golase, eta gabonetako ekentzen dugu ja asuriak. Kendu asuriak eta hasten gira berriro zeizten. 2 aldiz egunez, ja, ekain artio, 6 ilaite gutxi gora bera. Jaisten dugu ardiak hor, handakago ordinadora, kopuru bat egiten baduzu, behar duzu mekanikoa izan jaisteko. Eta jaitsi ondoren, ekartzen dugu ona esnia. Hemen egiten da esnia ostu, egunekoa bada, ez dago arazo handirik, baina balin bada 2 eguneko, behar da ostu. Gauekoa ostu behar da gutxienez. Bestela egin behar duzu egun eta gauez, eta orduan guk ez dugu egun eta gauez egiten ditugu egunero edo 2 egunez. Eta esnia hor pasa ondoren, begira, pasatzen dugu esnia ona, bomba bidez, eta hau da pertza gazna egiteko tokia berezia. Leheno pertzak badakizue kobrezkoak ziren txikiak, ziren 40 litrokoak eta 80 litrokoak, baina ondixo ez, eta bez dira ondixagoak. Egiteko modua da berdina, baina beste tresneria batekin. Leheno berotzen genuen zuarekin. Leheno egiten genuen 2 gazna egunean, eta orain 2 gaznarekin ez genuen aurrera jo. Habek dira 1,5 kilokoak eta egiten genuen 4 kilokoak gutxi gora bera. Mamitzen denean, txikitzen dugu. Eta honen bidez, gero, buelta ematen diegu eta berotu berriro. Igotzen dugu temperatura pixka bat, gero ikusten diogu ala ere bueltak ematen, eta leheno hori dana egiten genuen eskuz. Zuke uste duzun taktoa, da egina dagola. Orduan, gelditzen duzu makina,
eta hasten zara ateratzen. Horiek dira sortzeak, eta sortzea zapi bat jartzen dugu, eta txikitu eta sartu sortze bakoitzan. Oiala jartzen da gainetikan, eta horrat, prentsarat. Begiratzen dugu pH-ak, ja ondo dauden ateratzeko ala ez. Markatzen dizu horrek esnia onduen jain eta gazna onduen jain. Prentsatikan atera ondoren sartzen dugu gatzan, gatzako gela da hau, eta hor egoten dira pisuaren arabera orduak. Edo 12 ordu, edo pixka gehiago, edo hori pisatzen duten arabera. Gatzatik atera ondoren, usten dugu hemen maigainean, egun bat, ja sartzen dugu kamaran. Hau da, kamara iruditzen du pixkat nahasia daola, baina beti kameran baduzula egiteko gaznak aldatzeko tokiz, eta alakoik datak ondo jarri, gazna guztiak identifikatuak. Gazna guztiak mugitzen duzunean eta alakoik izatea benetakoak. Garbitzen dugu, jartzen diogu etiketa eta eramaten ditugu etxera saltzera. Pisetu bartugu denak, hauin eta gero ganen dire mendire, eta gero mendien daudelaik ere bai, uda guztian zehar, ganen gara pisetzen, igual hilabetian behin edola, ganen gara kontrolatzen nola gaten diren azten. Azkenean guretako hau da finka esperimental bat, eta guretako arras importantea da dena arrasongi neurtzea, eta ikusti azkenean ere bai mendiko baliabideetan, bazkaleko horietan, azkenean ze hazkuntza lortzen alditugun. Kalitatezko haragi beti izateaz aparte, batu bertze externalidade positibo batzuk. Elkarrekin saldu egiten dugu. Bizirik segitu nahi genuelako eta garbi dena genuen ere kalitatea landu nahi genuela. Horregatik hasi ginen ekologikoan eta pixkoa zuzendu ere konsumitzailei hori nahi genuen zabaldu, eta orduan gure bereiztasuna hori da, ez? Bertatik ateratzen ditugu animaliak eta bertara etortzen dira konsumitzailei emateko. Dena bertan nahi genuelako gelditzea, ez? Gure herriak bizirik edukitzeko. Nik uste dut ez dugula Pirineoa aterakoan zinera espada emakumeak eta indarrez espadugu hartzen pixko bat. Beti izan dugun papera, eta transformazioa hortako nik uste agerian utzitzen duen lana dela, ez? Baina, noski, beti emakumeak hor egondu dire, esplotazio guztiet, konpromiso handiaz egin dugu dena, baina, behar bada, gure kezka handiena da, gazteak gelditu nahi izatea, gure testigo hartzea, eta elikagaiak produzitzea ezinbestekoa da, kalitatezkoa, eta oinarrizkoa da gure Pirineoa bizirik mantentzeko. Orduan gazteak dute bain eskua zabaltzen diogu eta hartzen duten esku hori. Arabako bolatoki gehienak eliza udaletzean edo herriko tabernaren ondoan kokatzen ziren. Izan ere, kokagune estrategikoa zen jendea erakartzeko eta kirola bultzatzeko. 18. mendera arte etzen lurraldean finkatu, eta 19. eta 20. mendeetan lurralde osoan zehar zabaldu zen. Gaur egun 650 parte hartzaile daude, gehienak Arabako Lautadako herrikoak. Federazioak kirola indartzea eta bultzatzea du helburu nagusi, zehazki gazteen artean. Historiaren arabera esaten dute 15. mendealdean ja jolasten zen, baina gehienetan jolastu denean izan da 19. eta 20. mendealdean, ja finkatu zen gehiago herri guztietan. Estatu Batuetako boloak ez dauka zerikusirik, hemen bakarrik bola txiki bat, 2,5 kiloen arteko pisua dauka, eta 4 bolo besterik ez daude. Eta normalean kokatzen zara ohol batean, eta bota behar duzu bola, 20 metroko luzaera daukan ohol baten gainetik, hasieratik bukaera daño joan behar da horren gainetik, eta bota behar du hor azkenean kokatuta dagoen boloa. Eta horrekin bota dezakezu beste boloak, eta bolarekin aurrera doan bitartean ere bai. Ezkerraldean daude 2 bolo kokatuta eta eskuinaldean badago beste bat. Orduan, bolo bakoitza dauka bere izena, eta lehenengo bota behar duzuna da, oholaren bukaeran dagoen bolo hori. Pizkat besteak baino pizkat lodiagoa da.
Eta, bueno, hori kanton deitzen da, eta hori da garrantzitsuena. Hori botatzen ez baduzu, besteak ez dute zertarako balio. Badaude txapelketa batzutan 6 bolo botatzen dituena, jokalari bakoitza 6 bolo botatzen dituena, gero badaude beste batzuk 3 bolo, besterik ez dira botatzen, eta hori txapelketaren arabera. Gero txapelketa batzuetan 6 pertsonak botatzen dituzte, beste txapelketa batzuetan 5 pertsona, beste bat adibidez emakumeen txapelketetan 3 emakume dira parte hartzen dituztenak, eta umeen edo gazteen txapelketetan 2 gazte parte hartzen dute. Aintzinean, 1000 pertsona inguru bazkideak ziren, baina orain adibidez aurten, 2022an, 633 bazkide gara, eta bai batez ere lautadan. Adibidez, mendialdean oso bolatoki gutxi aurkitzen dituzu, lehen zeuden gehiago, baina orain batez ere lautadan. Gasteizen adibidez badaude bolatokiak, baina taldeak bereziki ez daude. Osea, bai, gehienetan jolasten ditugunok gara herri batekoak. 12 urte bete arte ezin duzu jolastu. Orduan, edo zure senideren bat jolasten du, edo zaila da jendea erakartzea. Aiaraldean aurki dezakegu Ametsen Aristia. Arkos de Kejana jatetzeak 25 urte bete zituela eta bere baso solidarioa sortzea erabaki zuen. Ametsen Aristia kanpoaldeko museo bat da, eta nazio mailako eta nazioarteko 25 artista ezagunek parte hartu dute. Bakoitzak haritz baten enborra margotu du, eta asmoa da urtero beste margolari batek margotu gabe dagoen beste enbor bat margotzea. Horrez gain, zuhaitz bakoitzak gobernuz kanpoko elkarte batekin lotura du. Besteak beste erakundeak lan humanitarioetan, ingurumenarekin loturikoetan eta gizartean ikusgarritasuna behar duten gaixotasunetan oinarritzen dira. Que el proyecto se basa en 3 pilares fundamentales, que serían el cultural, el solidario, no solo porque aparecen las asociaciones y fundaciones benéficas, sino porque también los artistas han pintado de una forma totalmente altruista, cosa pues que les honra, ¿no? Y luego el medioambiental, que se ha tenido muy en cuenta el no dañar los árboles, ya que se ha utilizado unas pinturas especiales con las que se iba remodelando cada 7 años el bosque de Oma y que no dañan el árbol. Artista bakoitzak bere erara margotu du Aristiaren enborra. Oso desberdinak diren irudiak aurkituko ditugu baso solidario honetan, eta gainera natura ingura errespetatzen dituzten margolanak dira hain zuzen ere. Zuhaitz honetan bi zati ditu, kulturaren arloa eta naturaren arloa tartekatu nahiaz. Nire parte izango zen, zuzena, vertikalak eta horizontalak egin ditu dela, eta gero beste bat izango zen zuhaitza bera eta zuhaitzaren forma jarraitzen dituen pintura. Gorantz eta lurrerantz. Eta ideia orokorra hori izan da. Beti naturarekiko errespetua azalduz. Marte elkartearekin lotura dauka, lotuta dago. Oso politari dudetzen zaitz, elkarte honek zaitasunak dituen umeekin lan egiten du lan, artistikoki, pinturak egiten dituzte, arte lana. Hor gainean ikusten da globo terrakioa, eta globo hori desagertzen ari da, eta desegiten, hori representatzen du mundu klasikoa, kultura klasikoa, filosofia, literatura, eta hezkuntza plangintza guztietan desagertzen ari da. Ezinbestekoa da aurretik erreserba egitea, basoa itzita dagoelako segurtasun gehiago izateko. Gainera bizita gidatuak badaude eta laster audiogida egongo da eskuragarri. Kaixo, Anabel naiz. Hemenago, 11 lagunen dei baten zai. Ze nahiko dute oraingoan. Laster jakinen dugu. 3. denboraldia? Bale, bai. Banoa! Orain arte Nafarroako herri eta txoko ezberdinak ezagutzeko aukera izan duzue. Baina Nafarroa oso handia da, eta bada oraindik zer ikusi eta zer ikasi. Zatozte gurekin Nafarroairen 3. denboraldiaz gozatzera. Guazen!
Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, 11 egin. Eta egunero bezala solasaldiari ekingo diogu, gaurkoan Jon Onsal dugu gurean, eguerdion. Kaixo, egunon. Eskuz-esku arituko gara gaurkoan, prest. Pozik, bai. Bai, Osakidetzari buruz hitz egiten hasiko gara, nola ez, eguneko lerroburu nagusia delako, egunotako ikamika ere sortu duelako, uraken hasi direlako erabat, 30 bat zerbitzu buruk gutun bat zabaldu dutelako gaur goizean, Osakidetzaren politika suizida zalatzeko ikusiko dugu. Hauxe da egoera, Donostiako Osakidetzan egin zuzen ere, esian, izandako kargua bete eta zera, zaite aterako orain hitza. Bai, dimisioekin pertsona bakarra gelditu delako zuzendaritzen, zer ari da gertatzen, zer dago nemuinean, Jon? Bai, eta Donostia epatu zuen, nik uste zabalagoa dela, arazoa, gorago apuntatzen dutela kritikek, ez? Egon daitezke bi dimensio edo bi maila, bata teknikoagoa izan daitekena, edo kudeaketari berari dagokiona, ez? Horre traketskeriaz eta barre hitz egiten da, eta hori nolabait ospitale baten kudeaketa, nik ezagit deus horri buruz, baina garbi dago oso gauza komplikatua eta komplexua eta zaila izanen dela, baina oso importante aldi berean, ze hortik ematen den zerbitzua oinarrizko eta beharrezko zerbitzua delako, ez da? Baina gero badago beste dimensio bat politikoa dena, ez? Eta politikoa da ere kudeaketaren zentzuan, zeren esaten dugunean, politikoki hautatzen direla zuzendariak edo ardura handiena daukaten personak bentsat, ez da? Eta horrek eragiten diola kudeaketari, alegia, ez da bakarrik nolabait ideologikoki lerratuta egon daiteken jendea, baizik gainera horrek kudeaketari modu negatiboan eragiten diola salatzen da, ez da? Beraz, honek eskatzen duena da erantzukizun politikoa. Erantzukizun politikoa da, ardura politikoa daukanak, nolabait neurriak hartzea, hau berbideratzeko plan bat aurkeztea eta lehen bailen egitea gainera, zeren azkenean kaltetuta ateratzen dena Osakidetza beraren irudia eta horrekin herritarrak daukan pertzepzio eta sensazioa bere osasunarekiko, ez da? Kudeaketa aipatu duzu, zerbitzuaren berrantolaketa bati buruz ere ari gara hitz egiten, kudeaketa berri bati buruz, zein zuzen, izan daiteke? Kultura berri bati buruz hitz egin da hemen. Kultura berri bat, modu ironikoagoan esan da ez da, kasu honetan. Baina bai, azkenean, osasungintza berak eta pertzepzio bat zabaltzen baldin bada, herritarraren artean edo gizartearen artean Osakidetza ez dagoela ondo. Nik gaur goizean, dendara joan ezenean, dendariarekin, holako komentario trukaketatxo bat eduki dugu, ezta? Eta berak berehala aipatu dit, Osakidetzaren kontua. Esan dit, eske orain gainera Osakidetza dagoen bezala,
ari ginen eguraldia zizketan, eta baten berak hori bota egin dit, eta nik esan da, bueno, lagin bada, ez doa inora, baina azkenean nolait edatzen baldin bada gure osasun sistema edo gure osasun zerbitzuak eskasak direla, horrek bi ondorio nagusi edukiko ditu. Bata, jende batek alduenak erabakiko du nolait pribatura joatea, privatizazioa jotzen norbere osasuna zaintzeko, eta aldiz, horra jotzeko gaitasunik ez daukanak, askotan, hemen aurreko astean aipatzen genuen bezala, joko du nolabait zerbitzu hori gutxiago erabiltzera, eta ondorioz bizikalitatean eragin nabarmena edukiko du, ezta? Eredu diktatorialaz hitz egiten dute langileek, eredu inposatzaileaz ere, soka luzea ekarri du gaia arlo politikoan eta sindikalean ere, hainbat ordezkari entzun ditugulako dagoeneko, horietako bat izan da Rebeka Ubera gaur goizean legebiltzarrean esan dituenak, entzuko ditugu. Osakidetzaren desmantelamentua da ikusten ari garena, agerikoa da gizartearentzat, herritarrentzat funtsezkoa den zerbitzu publiko honen gainbera, eta oraindik ez dugu ulertzen nola jaurlaritzak karguan mantentzen duen, neurririk ematen ez duen sailburu bat egoeraren aurrean. Horregatik guztiarengatik, hasteko hurrengo kontroleko plenoan azalpenak eskatuko diogu osasun sailburuari, Sagardui andreari, Donostialdeko esiko kargugabetzeen eta dimisioak argitu ditzan. Hortxe, Rebeka Ubera, EH Bilduko legebiltzarkidea eskatuz, ez? Azalpenak emateko, osasun sailburuari, Gotzone Sagarduiri, oraindik ez duelako ez ere zan, ez? Eta badagokio, hori da oraintxe komentatzen ari ginela, ezta? Berari dagokio arduradun politiko bezala, azkenean administrazioa zuzentzen du gobernuak, ejekutiboak, eta ejekutiboa osatzen dute alderdiak, ezta? Kasu honetan, Urkullu lehendakariak berak izendatzen ditu kontseilariak, horrela da legez, eta beraz, berari dagokio zuzenean, esandako honen inguruko ez bakarrik azalpenak, baizik neurriak ere iragartzea, ez hau konpondu egin behar du eta konpondu egin behar du azkar eta lehen mailen. Baina badalotzen duenik ez, inposatzaile kutsu hori osasun sailari, ez bide horretan, ez bide privatizatzaile horretan doala. Beraz, zenolako erantzunak espero daitezke? Claro, hori da kontua, ez? Benetan, nolabait maila ideologiko batetik nahi baldin baduzu, Eusko Jaurlaritzak pentsatzen baldin badu osasungintza pribatuak gauza ona dela, adibidez, estatu batuetan pentsatzen duten bezala, ez? Hori baldin bada ideologikoki egiten den planteamendua, horrekiko koherentea edo kontsekuentea izan daiteke, baina ez da hori esaten dutena. Esaten dutenaren arabera, osasungintza publikoa lehentasunezko zera da, gainera estatutuan horrela jasota dago, ezta? Eta ondorioz, iruditzen zaite azalpenek eban beharra daudela, lehen aipatutako dimentsio horrengatik, ez da azkenean herritarrari trasladatzen zaio mezu horrengatik, ez. Beraz, espero beharko genuke, ez? Azalpenen bat datuzten egunotan Sagardui osasun sailburuaren hitzetan. Espero emango ditu besteak beste parlamentu horretarako dagoelako eta legebiltzar batek egiten duena da gobernuarekiko kontrol bat, ezta? Eta berak legebiltzarrari azalpenak eman barrizko, legebiltzarrak eskatu egingo dizkiolako, eta ez bakarrik Euskal Herria Bilduk, alderdi gehiagok ere eskatuko dizkiote. Kontua da, gero azalpenuek emateko orduan, jadanik ezagutzen dugu, ezta, osasun sailetik normalean ematen den erantzun mota, eta gehiengo osoz gobernatzen ari den gobernu batek nolabait senti dezake impunitate politiko puntu bat badaukala, ez? Dena den, nik orain Mikel Gomez politologari antxe irakurri diote sare sozialetan, esanez, Eusko Alderdi Jeltzaleak ez dezala pentsa, honek ez duela inungo eraginik edukiko udaberrian ditugun hauteskunde begira. Bera pentsatzen du baietz ondorioak eta eraginak dituela. Azken finean, ikutzen ari garelako ideologietatik garatago pertsona batek egunerokoan, bere eguneroko bizitzan, eta batez adintartetu batetik aurrerakoak, oinarrizkoen bezala perzibitzen duen zerbitzu bat. Eta horrek bai ala bai mota bateko edo esteko ondorioak eduki beharko ditu bai.
ikusiko dugu egunotan ez nolako jarraipena duen gaiak. Eta beste gai bati buruz ere hitz egin behar dugu, horixe da suhiltzaileen lan enplegu publikoaren deialdi hori. Aurreko asteburuan egin zenak, Gipuzkoako eta Arabako suhiltzaileen lan eskaintza publiko hori, 95% ez duelako gainditu. Lehen aldia da gainera Arkautiko Akademiak kudeatu duela eskaintza publiko hori, eta horren ondoriozkoa izan dela emaitza salatu dute suhiltzaileek, ikusiko dugu. Azaroaren 26an Arkautiko Akademiak lehen aldiz Arabako eta Gipuzkoako lan eskaintza publiko bateratua antolatu zuen. Hautagaien 75%ek ez dute azterketa gainditu. Hau da, 1170 pertsonetatik soilik 287 gainditu dute proba, eta horietako 18 dira emakumeak eta 269 gizonak. Arabako Foru Aldundiak 46 plaza eskaintzen zituen, eta Gipuzkoako Aldundiak berriz 78. Lehen azterketak polemika sortu du eta kritikatu dute azterketa eredua ez dagoela egokituta lanpostua baloratzeko. Sindikatuek ere salatu dute egindako proba. ESK sindikatuak uste duenez deialdia irregulartasun juridikoz beteta zegoen, eta EAEko erakundei eskatu die Arkautiko Akademiak berriz ez antolatzeko lan eskaintza publikoko azterketa bat, agerian utzi duelako ez direla trebeak. ELA sindikatuak berriz azpimarratu du behin-behineko suhiltzaile gehienak plazarik gabe gera daitezkeela, eta probaren diseinuaren eraginez izango dela argudiatu du. Ezagutza eta gaitasun probak Irunen egin ziren. Hautaketa prozesuko hurrengo probak nortasunari buruzkoak eta fisikoak izango dira. Bi kanporaketak gainditzen badituzte derrigorrezko aldi akademikoa bete beharko dute. Ikastaro hori ebaluatuko da eta ondoren praktikak egingo dituzte. Era berean gainditzen ez dutenak polizia eta larrialdietako Euskal Akademian aldi baterako lanpoltzan sartuko dira. Hau da, Arabako eta Gipuzkoako parkeetan lanpostu utzuneak betetzeko edo ordezkapenak egiteko. Horixe egoera, zer uste duzu, nola ikusten duzu gaia, ikusi dugulako, entzun dugulako baita ere Gipuzkoako Foru Aldundia, esan ez dela egon inolako irregulartasunik ez dirudi atzera emango dutenik azterketetan, berrikusi beharko lirateke, zer uste duzu? Sortu horrelako zalaparta bat, horrelako alarma edo zera bat, ez? Hor, bi alderdi edo daude, ez da, bata da, zertarako zergatik egiten diran oposizioak eta plazak zertarako ateratzen diran, iruditzen zait hori dela dimensioa bat, ez azkenean zerbitzu publiko bat emateko, ez lehen ospitala zitzen dugu bezala, hau ere beste zerbitzu publikoa, oso importantea gana, eta beraz, normala da, administrazioak hautagairik onenak hartu nahi izatea, eta beraz proba gogorrak ezartzea, ez da, emaitza ona izan dadin, edo zein plaza publikorako sarbidea erraza ez izatea, ez da, horre badauka bere logika. Eta badauka beste dimensio bat ere, eta da, herritarrak nolabait eukizaken eskubidea momentu batean plaza publiko batera sarbidea izatekoa, ez da. Eta uste, bi ikuspuntutatik ez direla berri honak, ez? Azkenean, funtzionarioen hautaketa edo langile publikoen hautaketa, funtzionarioak izan edo ez, bada zerbait demokratizatu egin nahi izan dena, nolabait. Hor, asko dago eta luze hitz egin dezakegu gaiari buruz, ezta? Baina normalean, erregimen politiko batek hautatzen ditu bere funtzionario gorputza nolabait hautatzen du, privilegio batzuk ematen dizkio, eta izaten da normalean, erregimen politiko horren mesederako edo, ezta? Hori teorian demokrazia batean ezin da egin, eta herritar guztiek aukera berritasun bat eduki behar dute, eta beti ere gaitasun batzuen baitan, ezta? Orduan, bigarren zutabe hori edo pertzepzioa baldin badago, hor irregulartasunak egon direla, edo ez dela bidezkoa izan,
edo probak ez direla ondo diseinatu, besterik gabe, eta beraz hor kaltetuak daudela, horrek zuzenean ikutuko lioke lan publikoaren alor demokratikoari, eta hori bai da larria. Proben diseinuan jarri dutelako fokua suhiltzaileek, esaten dutelako ez dutela bat egiten postuarekin, hain zuzen ere gaurkoan gurean izan dugu Daniela Dominguez, Gipuzkoako suhiltzaile bat, eta horrela kontatu digu zein egoeratan dauden. Protesta segitu beharko dugu eta nahi dugu hori. Herritarrak jakitzi ez ze gertatzen nahi da gure agintariarekin eta berez olako agintarik nahi aldeu. Ematen du komoke asmoa dagoela poliziek eta bombeo bat izateko. Nik uste du polizia egon behar dula, baina bombero zerbitzu aparte bat izan behar dula. Beste galderetako bat, hemendik aurrera zer gertatuko da? Protestetan dabiltzelako, baina entzun dugulako baita ere Gipuzkoako Aldundia, esan ez legezkoa izan dela guztiz prozesua, eta berrikusteko aukerarik pentsat ez da ikusten momentuz. Bai, zer gertatuko da, ez dakit ez, baina berak aipatu duen gaiari tiraka ere ez, polizia eta suhiltzaileen arteko egia bitxia egiten dela ez, suhiltzaile bat ez delako polizia, eta polizia ez delako suhiltzailea, eta bakoitzak funtzio ezberdinak dituztela, eta ez dakit diseinuaren akatsetako bat ez ote dagoen horre ere, nori dagokion nolabait erabakitzea zer da suhiltzaile bat, eta beraz zer eskatzen zaien suhiltzaile bati suhiltzaile plaza eduki ahal izateko, eta iruditzen zait desberdintasun nabarmena egon behar duela polizia baten eta suhiltzaile baten artean, nola ez. Izan ere, aipatu barra dago baita ere, aurtengoan lehen aldiz Arkautiko Akademiak egin dituela probak eta ez Aldundiak hortze ere ikusi daiteke zenolako aldaketa eman den, edo behintzate horrekin egiten dute lotura gertatutakoarekin. Bai, nik ez dakiten naiz ez dut ikusi azterketak eta baina kontzeptu bezala oso deigarria eta bitxia egiten da, behintzat mezu hori da, helarazten ari dana, nolabait biak bateratzea eta norbaitek, polizia izan nahi duen norbaitek, polizia izateko, gero polizia ereduan debatea pilpilean dago eta oso luze joko luke ere, baina suhiltzaile izan nahi duen batek ez dauka bokazio polizialik, nola bete esateko, eta baldin badoka ez da bere ofizioa suhiltzailearena, ezta? Deno ditugu, nimetza baitu suhiltzaileak lagunak direnak, eta noski eroso ez direnak sentitzen, paper hori ematen baldin bazaia. Ikusiko dugu, zenolako jarraipena duen gai honek, eta zuzenean joko dugu Eki Ziarrustarekin hitz egitera, Dimako pilotari bat da, eta abenduaren 3an hain zuzen ere, pilotako euskalde selekzioaren aldeko eguna ospatu dute Makean, ofizialtasuna lortzeko aldarria nagusi, eguerdi honeki? Bai, eguerdi hon. Bueno, zen moduz, euskal selekzioa ardatz izan zuen eguna izan zen abenduaren 3a, festa eta gitarra uzalbala ospatu zenuten, zen moduz joan zen? Bai, egun nahiko bolobile urten zen, jende asko bertaratu zen eta helburu desberdinek betetea lortu zen, ez? Makea Lapurdiko herri txiki beti izanik, hainbat gazte mugitu ziren egun hori antolatzeko, eta gero hegoaldeko jende desberdinak, federazioak, eta atzetik emanako laguntzagaz, esan moduan helburu desberdin asko ikutu ziren, ez? Bai gaur egungo egoera zein dan pixka eta saldu argitu jendeari, eta gero festa edo ikuspuntu positibo hori transmititu zala esan alda zapatu honetan Makean. Ofizialtasuna ardatz, lurraldetasunari ere garrantzia ematen ez, izan ere duela gutxi kirol lege berria, ez Euskal Autonomia Erkidegoko ez Madrilen ondutako barkatu kirol lege berria izpide, surfa eta euskal pilota selekzioak aitortuak izateko bide horretan lurraldetasunak ere badaukalako zer ezana ez, eta gainera iparraldean egindako festa horrekin lotura zuzena ere izan dezakena. Bai, azkenean horre ni ez naz aditua legeetan eta horreban beharko diren urrats ofizialetan ez naz aditua, baina kontua da horre gai bat airean gelditzen dela, esan da lege berri bat badatorrela eta
itxura hori dauka, kontua da, lege horrekin gero beste hainbat urrats emamako direla aurrera begire. Nik Euskaldun eta Euskal Herritar eta pilotari moduan, lurraldetasun horrek garrantzia handia daukala esan aldot, eta Euskal Selekzioan alde gabizen kolektibo honetakoak edo pertsona desberdin osatutako talde honek lehen lerroan deko ardura hau, eta uste dute ez da helburu epe labur edo epe luzea ora izango diren, baina lurraldotasuna eta zazpiron artean sortu behar dugun gauza bat izan behar dela Euskal Selekzioa argi eta garbi dago. Zuk behintzat badituzu argi gauza batzuk eta esaterako aurtengo pilota txapelketa nagusian parte hartzera uko egin zenuen, ezta? Duela urte batzuk eman zen gure esesko hori, ez da urtengo edizioa izan, aurreko mundialean izan zelako, gure ideia horrekin jarraitzen dugu eta eskara bakarrak, lehen eman dira horrelako egoerak, uko egiteak eta bestelakoak, eta uste dugu erabaki horiek ez dauk momentuan agian ez daukatea inbesteko indarra, baina zerbait sortzeko aukera ematen du, eta urtea pasala jarraitzen da horretaz hizketan, eta laguntzen du pixkat egoera honi indarra eman, eta ez da ikusteko jendea badagoela honen alde borrokatzeko prest, eta aukera batzuk baztertu aurrerago lortu halko den edo lortuko dugun Euskal Selekzio horri indarra emateko. Eta bide horretan nabarmendu duzue, indartu nahi duzuela, Euskal Selekzioen aldeko apustu hori, mugimendu hori zeineratara uste duzu egin daitekela hori? Ez argi dau, herri mugimenduan eta jendartean kezka sortzen duen gai bat dela, eta biarritzen jokatutako mundial honek kezka piztu dau jende batengan, Euskal Herrian ospatu da mundiala, eta hainbat Euskaldunek parte hartu dute bertan, baina Espainia eta Frantzia ordezkatuz. Orduan indarra eman behar zaio hor sortu kezka horri, eta nola, ekimen desberdinak burutuz, eta albaldin bada lurralde desberdinetan burutuz, bai iparralde, bai hegoalde, bai Nafarroa, eta lurralde gehiagotako jendeak bertan parte hartu, aniztasun hori zabaltzen da, eta indarra horrek emango dio gai honi, Azkenean toki bateko jendea bakarrik hartzen badu ardura, toki batean bakarrik egiten badira ekintza ezberdinak, ez du indar hori hartzen, eta uste dute guk egin behar duguna dela da, jendartean kezka hau mantendu, izan ere lege aldaketa badator, baina lege aldaketa horrek printzipioz ez ditu gure helburu guztiak betetzeko aukera ziurtatzen. Gero aurrera egia da, pausoak emanda eta lortzeko bidea hasiera bat izan daitekela, baina eta orduan uste du biziri mantendu behar dela jendartean ardura hau, ekintza ezberdinak egiteko joera hau, jaiak, pilota partidak, itxaldiak, informazio trukaketa hau emateko balio duten egunak sortu behar dira, eta horrek emango dio zentzua guzti honi. Eta egunen baten Euskal Selekzio hori izango badu ere, atzean jendea beharko da horri sostengua emateko, eta hau da bidea. Jendearekin egon, itxegin eta lan egin. Ala izaten jarraitu du dadila Ekizi Arrusta, eskerrik asko gaurkoan gurean izateagatik. Eskerrik asko zueri. Nola ikusten duzuzuk Jon gai hau? Bidearen hasiera besterik ez da lortzen ari den pizkanaka lortzen ari direnak? Hasiera lehendik datorrez. Ongi da, bala ere, hori da, nik uste dut berak oso ondo, bere testigantzarekin oso ondo lortzen dela egoera, azkenean, legean islatu daitekeen aurrera pauso hori, nolabait, da gauza bat, eta bestea da, zer den gero gauzatuko dena, ezta?
Eta badago zati handi bat, berak herri ekimena edo herri mugimendua esan duen bezala, badago zati handi bat gizartetik gizarteko presioaren arabera gauzatu ahal izango dena edo ez. Zeren momenturen batean federazio ezberdinak direla edo gune administratibo ezberdinak direla, horiek borondaterik izango balute, aukera egongo litzateke lurraldetasunaren auziari irtenbide bat emateko, eta pausoa berak, pauso legalak ez du hori ziurtatzen berez, beraz hor jarraitu beharko da indarre egiten eta lortzen. Aurrera pauso hori horrela lortu da, gauza da politikokin hor negoziatu duen, baina bestea zergatik negoziatu duen eta zergatik lortu duen, eta beste izango da, hemendik aurrera lortu gara izango dena, eta orain arteko bidetik. Besterik ez, bai. Ba, ikusiko dugu, bai, zenolako pultsoa lortzen den gai honetan ere, eta Euskaraldiari buruz ere hitz egingo dugu, amaierara heldu delako aurtengoa, Euskararen egunarekin bat egin da ere, eta sare sozialetan ere eman duena zer esana. Ezta ikusiko dugu lehenik eta behin Euskaraldiaren laburpena. Rolen eta berauen portearen legitimazioan urrats sendoak eman ditugu azken 4 urteetan. Lehen hitza beti euskaraz izatea, ulertzen dutenen aurrean euskarari eustea eta elkarrizketa elebidunak mantentzea, duela 4 urte baino ohitura onartuagoak eta txertatuagoak daude gizartean, eta baita gure egunerokoan ere. Nahi baino, txapa gutxiago ikusi da kalean, eta aztertu beharko dugu, ze aldaketa egin behar dugun gehiago ikus daitezen. Euskaraldiak behar du, ediziotik ediziora, norbanako gure hizkuntza ohituretan aldaketak egiten jarraitzea eta era guztietako entitatek beraien hizkuntza plangintza eta politiketan urratsak ematen jarraitzea. Euskaraldia ariketa praktikoa dela azpimarratzen eta gogoratzen jarraituko dugu. Hiztunen portaeran, praktiketan eta entitateen neurrietan eragiten jarraitu behar dugu. Euskaraldian eta euskaralditik kanpo ere. Arau sozialak aldatzeko lanean ari gara eta inertziak apurtzeko eremu ezberdinetan proposamen berriak egotea garrantzitsua da. Zuk nolako balorazio egiten duzu, Jon? Ba, oso ondar, oso nokik egunaretzeko oso nazaldu bezala. Euskaraldia da ekintza bat, kolektiboa, baina norberak banamana ere egin behar duena, ezta? Eta ari gara hitz egiten berak ere ondo azaldu duen bezala oso eremu importanteaz eta aldi berean zailaz, eta da eraldaketa bat egitea gure harreman sozialetan. Hori da Euskaraldiak proposatzen diguna, eta hori oso zaila da, hori ez da kanpaina bat. Hori da gauzak egiteko, bizitzeko moduaren eraldaketa oso bat, ezta? Beraz hor, edozen pauso txiki, edozen konkista txiki da oso ona. Ez? Gero, bat ematek esango du, nik gehiago espero nuen Euskaraldi honetatik, eta iruditzen zait, hori irakurketa okerra dela, alegia. Ez ezagun pentsatu zer espero genuen, baizik zer den guk egin dugun ekarpena. Hori da Euskaraldiaren filosofia hori delako pentsatzea, ez besteek zer egin duten. Ez zer jaso dezakedan, baizik zer den nik egiten dudana, zer den nik aldatu dudana. Eta aldatu dudan gauza txikienak ere justifikatzen duen ikustu dut Euskaraldi osoa, ezta? Eta egunerokotasunean jartzea fokua ere, ez? Ez soilik Euskaraldia irauten duen epe horretan. Hori da, ez? Ja, aste Euskaraldiak irauten duen epean, ja, bada zerbait, ez? Baina, importantena da, gero horrek uzten duen ondorioa Euskaralditik haratago, ezta? Euskaraldiak azkenean irauten duelako, ez? Kanpainak irauten duena, baina irauten du denboran zehar ere, eta hori da beti helburua, hori da beti nahia, ezta? Eta nik uste dut, neurtuko dutela eta aztertuko dutela ondorioa zenan, baina beti izango da positiboa, gehiago edo gutxiago, baina beti positiboa. Eta instituzioen aldetik zer esango zenuke Euskaraldiarekin lotuta? Ikusi ditugulako, ez, honen gaineko adierazpenak, baina gero agian erabilera ez da izan esperotakoa ere. Bai, bat ematek itxuraldiaz hitz egin du, hori beti egongo da, ezta? Beti egongo da euskararen gaiarekin, baina edozen gairekin ere, azkenean alderdi politiko edo instituzio politikoa dauden neurrian, kontua da, interesgarria dela beti, itxuraldia izan da ere, itxura horrekin, itxura ona ematea, euskararen alde egoteak, ezta? Hori ja seinale
seinale on bat ere bada, ez? Gero, noski, hortik bai espero dezakegula zerbait gehiago. Instituzioek besteak beste ardura dutelako hizkuntza politikak egitekoa eta hizkuntza politika horien barne euskaraldiarekin konpromiso bat hartzea, baina euskaraldia azkenean herritarren zerbait da. Herritarrek aurrera atera behar duten zerbait eta euskararen erabilera azkenean hizkuntza politikekin batera guztion esku dagoela gogorarazten diguna, ez? Uste duzu batzuetan gehiegi eskatzen zaiela horrelako ekimenei? Bai, segurazki bai. Gehiegi eta gutxiegi ere, segun nondikan begiratzen duzun, baina bai, azkenean ekimenaren helburua delako zure barruan zerbait aldatzea, lehen esan dugun bezala. Eta galderak, lehen aipatu dugu moduan, galderari buelta ematen diogunean, agian gure buruari eskatzen diogu gutxiegi, ez? Bada ere alduntze ariketa bat, ez? Eta Euskaraldian ikusten dugunean, berez uste duguna baino gehiago egin dezakegula euskaraz, ze hori da Euskaraldiaren magiaren parte bat, ez da zuk esaten dutzen, gaur aterako naiz euskaraz egitera, ez, Euskaraldiaren aterkipe horretan, ez da, eta konturatzen zarenean benetan kolektiboki batek baino gehiago, edo hainbat personak edo milaka personak pauso hori ematen dugunean, berez etzela ezaila, ez? Behin mentalidade aldatu dugunean materialki egingarria den zerbait dela, eta uste baino askoz gehiago egin dezakegula euskeraz, eta guk uste baino askoz gehiago bizi daitezkeela euskeraz, hor badago erantzun bat, ez? Zer espero dugun horri badago erantzun bat, ez? Euskararen eguna ere izan da tartean, eta besteak beste Bilboko udalak ez dakit jakinaren gainean zauden, baina Hamaika Telebistari aitortza egin dio, beste bi hedabiderekin batera, hain zuzen ere Euskararen erabilera hori bultzatzeagatik ikusiko dugu. Bilboko udalak Hamaika Telebista, Bizkaia Irratia eta Bilbo Hiria Irratia omendu ditu Euskararen nazioarteko egunaren testuinguruan. Izan ere aurten udalak eskertu eta ikusarazi nahi izan du programazioa osorik euskaraz ematen duten ikusentzunezko hedabideen konpromisoa. Bilboko udalak Euskararen nazioarteko eguna ospatu nahi du. Urtero bezala, gure hizkuntza, gure euskara, modu batera edo bestera zabaltzen eta bizirik mantentzen lagundu dutenei omenaldia eginez. Gaur, programazio euskera zabaltzen duten ikusentzunezko tokiko komunikabideak ditugu protagonistak. Zorionak Bizkaia Irratia, zorionak Bilbao Hiria eta Hamaika Telebistari ere zorionak. Hala, Euskal Komunitate Digitalean referentziazko euskarazko telebista izan da Hamaika, Bilboko udalak Euskal Metropolian hasi den hedabideari Hamaika Telebistari aitortza egin dio. Izan ere, ezinbestekoa da erakunde publiko eta sozialen babesa, publikoa ere baden telebista zerbitzua kalitatezkoa izateko eta baldintza duinetan ekoizteko. Gauzak asko aldatu dira eta asko zaildu dira. Telebista guztientzat, baina bereziki gurea bezalako txikientzat eta euskaraz dihar dugunontzat. Horregatik oso garrantzizkoa dira aitortzak, eskerrak eman behar dizkizuet, zorioneko gu, Bizkaia Irratia eta Bilbo Hiriarekin elkarlanean gauzak egin izan ditugu, seguramente gutxitxo, baino egin ditugu. Eta gehiago egin beharko ditugu euskarazko sektore honetan aurrera atera nahi baditugu gauzak. Omenaldia benduaren 2an egin dute Bilboko udaletxeko Arabia Aretoan. Bada aburto alkateak omendutako 3 hedabideetako lantaldei esan dienez, euskara ustez emititzea da euren ezaugarria berezi egiten dituena. Bada udalak dio Bilbo gero eta euskaldun baten bultzatzaile direla Hamaika Telebista, Bizkaia Irratia eta Bilbo Hiria. Zuen ezaugarria, guztion ezaugarria, berezi egiten zaituztena. Bilbo gero eta euskaldunago baten bultzatzaile zarete. Bilbotarrek euskaraz hitz egitea eta harremanetan sartzea eta euskaraz bizitzea sustatzeko eragileak zarete. Indako lana inmensoa da, Bilbo handia baino handiagoa, 14 urte betetzera goaz emititzen hasi ginenetik, eta esker honez hartu dugu eta pozik, behar dira horrelakoak. Eskerrik asko batez ere Bizkaia Irratia,
Bilbo Hiria Irratia eta Hamaika Telebista. Zein beharrezko egiten diren horrelako aitortzak, ez aurrera egiteko, batez ere txikitit azikatako telebista bati buruzari garenean, ez? Baina gero handira ere egin duenean. Garrantzi handia dauka, ez niretzat Hamaika Telebista da, hamaika ikusteko jaio gara esaldiari beste esan nahi bat eman diona, ez da? Aitortzari gainera Bilbon, ez? Begira, pentsatzazu Bilbon ez dakitzen den datua, baina uste 70.000 euskaldun badirela, ez dakit agian gehiago gutxiago, bat zuzenduko dit, ez da? Da, Euskal Herrian, segurazki, euskaldun gehien dituen tokia, ez? Eta batzuetan, aipatzen du Bilbo eta Bilbo handia eta bar dela, oso toki erdaldun bat, eta bat hori euskera dela, iaia eregia txiki bat bezala, ez da? Eta iruditzen zait, Hamaika Telebistak asmatu duela esaten, hemen, guk hemen eragin behar dugu, hemen egon behar dugu, Bilbo handitik emititu behar dugu, hemendik eraiki behar dugu Euskal Herri euskalduna, eta hor espazio komunikatiboa da oinarrizko zerbait, ez? Eta horren barruan ikusentzunezkoa, zalantzari gabe. Eta hor dago etorkizuna, eta azkenan Hamaika Telebista bera ere herri ekimenetik sortutakoa da. Bat-ematek honi telebista pribatua detuko dio, orain modan dauden beste konparazio bitxi horien baitan, baina garbi dago Hamaika Telebistak herri ekimenetik, gizartetik sortutako ekimen bezala, euskarari zentzu ematen diola eta komunitate honi ere, beraz, Uriak esan duen bezala, nola esan du, Bilbo handia baina esfortzu zera lan handiagoa are egiten da, are gehiago egin beharko da, beharrezkoa delako. Eta horrekin lotuta ere herritik sortutakoa bai, baina izaera publikoa ere baduena, informatzerako orduan, kalitatezko edukiak sortzerako eta eskaintzeko orduan, ez da? Hemen utziko dugu, ez da? Jarraituko dugu beste egun batean Jon Ansa, mila esker gaurkoan gurean izateagatik solasaldiaren tartean, eta ordu bietatik aurrera, eguneko albiste nagusiak egunero bezala, Karolina Suarez lankidaren eskutik ondizan.